Egunon ikusentzule guztioi, Euskal Herriko itzulia, 3. etapara iritsi da. Gaur txirrendulariak Zarauztik Beasainera joango dira. Guztira 156 kilometro eta 600 metro. Ibilbide gora beratzua, une oro igo eta jetxi ibiliko dira txirrendulariak. Eta gaurtik gaurrera, itzuli honek beste itxura bat hartuko du. Gure aldamenean, Jon Odriozola, garai baten txirrendulari izandakoa, gero zuzendari lanetan ere urte batzuk eman ditu, eta gaur egun ez dakit nola aurkeztu behar dugun. Egunon, Jon? Kaixo, egunon. Oñatiko semia. Bueno, oñatiko semia, hori seguru. Hori seguru. Gaurko etapatik aurrera, itzulia beste itxura bat hartuko du. Lehenengo egunean erlojupeko izan genuen, aurreneko diferentziak, batzuk asko galdu zuten. Atzo aurrikusitako gidoia bete zen, esprina, horretzen denpora aldaketarik izan, eta gaur izan daitezke, ez da? Gaur hasten da, itzulia, bueno, batzuntzat bukatu egin da. Bukatu zan lehenengo gunean, baina, bueno, egia esan da gaur benetan etapa oso polita. Antza hartzen xatez, azkenian Lieja baston Lieja bateri, eta ibilbidea benetan aproposa, miniteko, taktikoki ere jolasteko, zuzendariak, eta ikusiko ze gertatzen da, baina benetan etapa oso polita, eta bukaera batipat oso arriskutsua, hor ez bakarrik indarrako kolokazioa, taldean lana, gauza asko kontuen euki beharko dira. Lieja baston Lieja aipatu duzu, bueno, hemen arbidegunerik eta ez dute izango, hori da diferentzia, baina bestela gora eta bera, etengabe une oro ibiliko dira txirrendulariak eta batzuk asko sufrituko dute. Ez da dudarik, eta nire ustez, bueno, kontuan eukita lehenengo egunean, koronoan diferentziak, gaur korrodere asko eta korrodere onak, saiatu behar da, diferentzia hori berriro rekuperaiten, eta nire ustez borroka politia ikusiko du. Hor irudietan, behek aldean ikusten ari zarete gaurko etaparen profila, eta hori ikusi eskero gure azalpen guztiak sobera daudela uste dut. 3. mailako 6 igoera izango dira, eta 2. mailako beste bat. Lehen esan dugu, txirrendulari gehienentzat gaur hasiko dela itzulia, batzuentzat bukatu ere eginda. Kanpena ersek esate baterako, atzo izandako erorikoaren ondoren, gaur ez abiatzea erabaki du. Eta arrazoi desberdinengatik, kale iguanek ere, ez du gaurko etapan parte hartuko, bere helburua atzoko irabaztea zen, lortu zuen gaurtik gaurrera sufrimentu besterik ez zuen pilatuko, eta etxerako bidea hartzea erabaki du. Eta horrekin batera, atzo erorikoan izan genuen beste txirrindulari bat ere, Kaiamini hain zuzen ere, Florian Samuel Kaiamini, hori ere erretiratu eginda. Bueno, beti gertatzen da, ez? Erorketak hor daude, horrelakoek izaten badea gaitza erdi, ez? Eta gero, bueno, hor reflexio txiki bat, ez? Azkenean Kade Leban etorri da, bere etapan bila, argi zaukan Ineos hemen sprinterrak ezauela, eta nik uste dut hor ez dutena ulertzen da beste zuzendari batzuk zela ez dauen erabaki gauza berdina, ez? Etapa bat, sprinterrik ez, eta oso garrantzitsua da Euskal Herriko itzulian etapa bat irabaztea. Denak ez dute lortuko, sprinter oso gutxi dauz, etapa proposa sprinter egiteko, eta eurok Ineosek egin dauen taktika hori, ez dut ulertzen zatik ez dauen erabili. Baiz, sprinter petorik, kale iguan kenduta, ia bat ere ez da izan. Horregatik? Goi mailak hori behintzat ez. Eta atzo, horreneko 3, gero esprinetan, kolokazioak eta gauza asko hartu behar dira kontutan, baina atzo esate baterako Van Boven izan zen 2. eta 3. Tronchon. Horiek ez dira sprinterrak. Gero, azkenengo 3 kilometroen barruan izandako eroriko horrek ere, taldeen antolaketa hautsi egin zuen, eta hori ere kontutan hartu behar da.
Gauza bada, azkenean segertatu leken azkenengo momentutan, eta beste gauza bat, zela prestatu etapa bakoitzak eta itzuli bat, ez? Eta ni zuzendari moduan ikusten ben etapa hau, segurazki sprinter bat eukieskeo taldean, apostu egingo neben, ikusi izan, ez? Ineosen apostu hori izan zen, eguen ekarri eben, eta azkenean argi eta garbi denak geukan buruan bera izango zala irabazlea, Ineos kontroloko zabelan etapa, horrela gertatu zen, gidoia bete zen, eta berriro diot. Ez toten ulertu da, zergatik beste zuzendari batzuk, ez dauen erabili aukera hori. Zarautzko kaleetan dira txirrendulariak irteera neutralizatuan. Ordubiak 25 gutxiago inguruan izango da irteera ofiziala. Orain Zarauztik ari dira hor kaleetan zehar jendeak itzuliarekin gozatu dezan. Eta nik uste gaurko etaparen ibilbidea kontutan hartuta, movimentua hasieratik izango dela. Maila honeko txirrindulariek jo dezakete aurrerantz, ibilbidea nolakoa den kontutan hartuta. Ineos aipatu dugu, eta atzo garaipena lortuta da. Dena den, garai baten talde hori, talde horren egitura, izen desberdinekin, Sky edo dana dalakoa, zer zen eta zer den, horrek ere ez dauka zer ikusi handirik, Bueno, lehen referentzia bat izan zen txirrindularitzan, eta baita ere aurrekontu ondizena bera zeukan, ez? Gaur egun azaldu dira beste talde batzuk, UAE, Bisma, Lidl, diro askokin, aurrekontu berdinakin, eta horrek gauzak berdindu egiten ditu, ez? Eta gero kontuan eukidea bai, azkenean, zaila dela, ez? Apostu bat epe luzean mantentzea, ez badoko zu Pogačar bat, olako txirrindulari bat, ze azkenean Ineos ez da euki korredor hori, Froome izan zen, baina galtzen bozu olako referente bat beti da zaila, ez? Beste bat bilatzea, eta gaur egun Pogačarren hegemonia txirrindularitzan UAE-ri ematen dion indarra izugarria da. Izen bat aipatu duzu, Chris Froome. Ineosi buruz esan duguna baino, oraindik tristeagoa da txirrindulari horrena. Garai baten zer izan zen, eta azkenengo urteotan nola dabilen errepidetan arrastaka. Ados nago, azkenean Pedro Mari, gauza bada dirua, eta beste gauza bada pitimat bakoitzan bere buruan daukon estima, ez. Pena hundixan mote hone, olako txirrindulari atola ikustea, baina, bueno, bera kontrato oso ona sinatuta dauko, eta azkenean, hori mantentzen du diruagatik bakarrik, baina bere lehen lortutako prestigio hori azkenean asko galtzen da. Olako txirrindulari bat eta lehen egin dagoenakin kontuen eukitea oinola ikustia, argi da, zuk esan dozu moduan, tristura bakarrik ez da moten danoi, eta hola ibiltzea errepidean, niretzat tamalgarrisa da, baina, azkenean berak hori erabaki dau, ez? Kontratoari bete, dirua poltsikoa eraman. Bai, dirua erruz irabazi, baina irudi oso txarra ematen ari da. Oso txarra. Egitura berean egon zen Andre Greipel ere, eta uste dut urte bete gehiago zeukala eta uko egin ziola, guztiz okerrezpanago. Behar bada memoriak utze egingo di. Eta beste txirrindulari asko ere bai joan ez gogoratzen, baina azkenean nik uste dut biziketan dabilen txirrindularia ez da bilera bakarrik dirogatik. Horre behar da pasino bat, behar da dedikazio bat, behar da... Eta zure burua ez bozu ikusten pres, azkenean front kontuen eukitea, ez? Hainbeste diru irabazita gero, nik neu ez dut ulertzen olako erabaki bat, baina bakoitza hartzen dau bere erabakixak eta konsekuente izan behar da. Nik uste dut bastante elegantiagoa, ez bakarrik txirrindulariakin edo gentiakin baizik eta zure buruakin bebai, da momentua iristen da, ikusten dozunean momentua iristen dela, erretirau eta jakin izan erretiratzea, zatik azkenean bizitza moduan, azkenean importantia da ondo demostraitia eta gauzak ondo ikia toketzen da momentuan, baina baita ere jakitia
hortik alde itea toketxe esaten dut. Oraindik irtera ofizialik ez da izan, hirugarren etapa honetan. Zarautz utzi dute, eta Zumaiarantz doaz. Eta hor, sailkapen desberdinetako liderrak, Xagmanek ustegabekoa eman zuen erlojupekoan, batez ere azkenengo urteetan izandako emaitza kontutan hartuta, bagenekien erlojupekoetan ondo ibili zitekeela gizon hori, erlojupeko bat Euskal Herriko itzulian bertan ere irabazita zegoelako, baina azkenengo urteetan 2022, 23, 24an emaitza benetan eskasak izan da gero, sekulako ezusteko eman zuen astelenean, Maiotari orain arte eusteko arazorik ez du izan, berdea ere berarentzat da, Diego Uriarte Nafarra dugu mendiko sarian nagusi, Lehenar da gazterik onena, Pello Bilbao euskaldunik onena, eta taldeka Sudalkoik Estep lehenengo egunean lortutako emaitza bikainei esker. Hain zuzen ere, erlojupeko hartan, lehenengo 6en artean, 3 txirrindulari sartu zituelako, Sudalek. Bai, eta bueno, niretzat gauza bat, uste dut oso esatekoa dela, ikusi zenbait talde daukaten txirrindulariak, Binegar, Pogačar, Roglicen faltan kontuen eukitza, aukerakin lider izateko talde hortan, eta itzulia irabazteko. Eta horrek, ondo erabili ezkeo, aukera horrek betik emoten dutzu jokatzeko taktikoki aukera pila bat. Adibidez, UAE bertan, bai, Almeida da lidera, baina karreria lotuta eraman beharrean zatik oso zaila da, Euskal Herriko itzuli bat kontrolatzea. Hor dako zu, adibidez del Toro, txirrindulari gaztea, baina oso ona, eta nik uste dut ibilbide hau berantzat oso egokia dela. Aparte, hor dago baita ere, zuk esan duen, Soudal bera, ez? Liderrakin, Van Bilder, txirrindulari honakin, eta gero aparte, eta batipat, Bora, ez? Bora etorri da izugarrizko ekipoakin, eta hor daukate, ez? Azkenean Lipovic, nik uste dut bera izan bidela pixka referentea, baina esaten dute ez dala inondo etorri, baina hor daukate Blaso, Luis Felipe, azkenean hori da nik uste dut aurten ikusten dutena itzuli honetan, ez? Talde indartzuak, benetan Roglicen da Pogačarren falta hori kontuen eukitza aukera askokin, beraz ikusikusi gertatzen dan, zatik aukera honleke, taktikoki, movimentuak hasieratik egotea. Ze talde bateri segurazki, aukeran, balizioleke txirrindulari bat edo beste bat. Hori bai, eta Euskal Herriko itzuli honetan, izar handiak falta dira, beste urte batzuetan beti izan da, onenetarikoen bat, edo Pogačar, edo Binego, edo Bia Batera, aurten horrelakorik ez dago, eta horrek bere abantailak ere baditu. Beste txirrindulari askok izan dezaketelako garaipenaren lehia horretan sartzeko aukera. Ez da dudarik. Lehenengo gunean, kronoan, Rolitxo edo Ebenepoel olako txirrindularik etorri ezkeo diferentzia lortu, eta karrera lotuta jongo zan, azkenengo gunen arte. 20-25 segundu horreik, ja nahikoa izango zan, lehenengo gunean itzulia erabakitzeko. Baina honek ekartzen du beste aukera bat, txirrindulari pila bat, danak aukerakin, eta batzuk lehenengo gunean denbora galduta, derrigorrez jokatu behar daue atakera eta denbora hori rekuperaiteko erabili behar daue bere aukera guztiak, eta hori nire ustez ingo dauena dela itzuli bat oso polita ikusi. Nik espero dut borroka asko eta itzuli bat sekula baino aukera gehiagokin. Ikusiko dugu, gaurtik aurrera zer gertatzen den, sailkapen orokorra ikusten ari zarete hor eskerraldean, Maximilian Xagman, Joao Almeida eta Florian Lipovicen artean, segundo bakarreko tartea baino ez dago. Eta egia da, erlojupekoak batzuentzat sekulako kaltea ekarri zuela, baina hor dauden 3 horietatik
bi behintzat sailkapen nagusirako txirrindulariak dira. Joao Almeida beste lasterketa batzuetan ere ikusi dugu sailkapen nagusia irabazten edo lehia horretan behintzat. Lipovic bera ere oraindik oso gaztea den arren ikusi dugu, goi mailako txirrindularia dela. Schachmannek ez zait iruditzen sailkapen nagusia helburu izango duenik, eta beste alde batetik hautagai serioa denik ere ez nuke esango. Euskal Herriko itzulian hain ondo ibili zen ekitaldi hartan, 3 etapa irabazi zituela uste dut, okerrez banabil, orduan baino hobeto ibiltzea zaila izango da, eta orduan ere azkenengo etapan kale egin zuen. Ados nau eta ez nago ados. Azkenean hori da garrantzitsua, ez da bai da. Azkenean, Schachmann bera, normalian, ez da etorri gainera bere, ez da etorri ez zegoen bere momenturik honenean, baina garaipena lortu du eta Almeidakin da honekin kontu nukitea horri gura desatia ondo iritsi. Psikologikoki, kristonen indarra mongo zago. Eta bera demostratu dau, izugarrizko kalidadia daukola. Ez daude, lehen esan du moduan, txirrindulari asko. Ez bakarrik Pogačar, Vinegar, Ebenepoel, Ayuso bez dago. Txirrindulari asko falta horrek, bere aukeratxua, seguru, hori bai. Nik bere aurretik jarriko neben, Almeida, jarriko neben Eskel Mose, baina ez dauza eskoz gehiago. Orduan, ikusin behar, hori da. Nik uste sekula baino zabalagoa dago, gaurko aurtengo itzu. Betari atzean utzi dute, eta orain Zumaiarantz txirrindulariak. Zuzendariak bandera jaso du. Laizker emango du iztera ofiziala. Oraintxe. Eta hemendik aurrera ez da bakerik izango. Ikusten da, hemen ikusi behar dana dago talde indartzuak, benetan itzuli irabazteko joko hortan dauzen talde horreik, ze iten duten lehenengo kilometro hauetan. Nik usteot hori daukotela pixkat izango dela garrantzitsua, ze azkenean betiko taldeak, inbitauak eta aurrera junezkeo, karrera nahiko lotuta jungo da azkenengo kilometro arte, gaintzaraino, baina agian nik movimentu bat espero dut, baina movimentuak, jente garrantzitsuan movimentuak. Horretarako txirrindulariak talde batzuk badituzte, lehen aipatu ditugun talde horiek esate baterako, baina ez dakit jokabide konservadoreagoa esote duten hartuko. Gaur egon gainera, garai baten taldeak 9 gizonez osatuta zeuden, edo 10ekin, segun ze garaitan, baina gaur egun, esatotrako hemen, 7 bat dira, eta lanerako ere jentea behar da. Horregatik, errezago aurrera eman, aurrera bota, eta lana beste batzukin. Bai, baina esan nahi dut, zerbait gordetzeko daukatenak edo zerbait jokoan daukatenak behar bada eustea nahiago dutela erasoa jotzea baino. Bai, ez dago dudarik. Azkenean bi txirrindulari gutxi ukitea asko aldatzen daukarrera tatiko aldetik, hori ez da dudarik. Baina nik uste dut eta esango neben gaur egun zuzendari asko azkenean kotxeak txoferrari ala, zatik eta adibidea ikusi ben azkenengo karreran, 3 bizma iritsi zian Powellsekin, eta hor benetan olako ridikulo egitea ezinezkoa da zuzendari batek indarreku eskeo eta bere agindu hartu, ez? Ze niretzat lotza handixena eukibiarren zuzendari horrek zela onartu leken hori gertatzea, ez? Bane artek irabazi behar karrera? Era asko daude berak irabazteko, baina gutxienez saiatu beste erabatea jokatzen. Ze azkenean Powellseri aukera danak eman zauen, karrera laurok batera eraman da. Eta benetan olako gauza gertatzen dira, ze gaur egun txirrindularia dauko potere handixagoa zuzendaria baino, eta bera baino gehiagoa gintzen dago. Eta nik usteot hori arazoa dela pentsat zuzendarientzat. Edozein kasutan, lasterketa horretan talde bereko 3,
Paulesen kontra ziren, nolabait izateko, eta argi dago hor behar bada Van Aert gorde behar zutela bukaerarako, eta besteekin, beste zerbait egiten saiatu. Hori, nik uste edozein zuzendariren lehenengo ikasgaia dela. Baina edozein kasutan, batera iritsita ere, Paulesek Van Aert bat menderatzea esprinean, Paules txirrendulari ona da, lasterketa irabazlea ez da irabazlea izan orain arte, eta ez da hasi berria, eta azkarra zenik ere ezkenekien. Van Aert oso txirrendulari azkarra da. Baina ezin zatu emon aukera hori. Dakozun bentajakin hori ezin da zugon hartu. Azkenean, ez bakarri zuzendariak edozein, txirrendularia guztaitzen sakon edozeini, badaki, lehenengo, a través de Flandeseko karrera hortan, irurak o laurak ikusten zeian ja argi eta garbi iristeko aukerakin, 10 kilometro faltan edo 5 kilometro faltan. Batak aurrera bota, besteak aurrera bota, besteak aurrera bota, ataketan ibili Pauleseneri eta gero aukera bai, normalean lehertu ingo zuten. Bai, eta erabakitzeko bai. Van Aertek irabazi behar zauen karrera, bera da liderra eta behar du pixka motivazio hori eta psikologikoki momentu txarrak ari da pasatzen, aurrera bidali Benoat, aurrera bidali Jorgensen, eta bukaeran lanain Pauleseri eta Van Aert agindu bestiari pixka bat gelditzeko, eta ja bestia ja indarrak pixka ja ahulduta, aukera gixogikiko Van Aertek erraz irabazteko, eta hori edozeinek ikusten dau. Ze gertatu zen, zuk esan dozuna. Bai, aukera asko eukiko zauen Van Aertek irabaztea, laurok iritsita, baina ez dakoin biharra arrisku hori hartzeko, ze tatikoki karrera irabazita zeukan. Bueno, hemen saiakera batzuk izan dira, baina inork ez du oraindik tarterik ireki, eta seguru talderik gehienetako zuzendarien agindua hori izango zela. Batez ere talde apaletako zuzendariek gaur autobusean argi utziko ziren, iesaldia sortu behar da edo iesaldian sartu behar da. Baina gauza bata zuzendariak esaten duena eta gero errepideak zer agintzen duen hori beste kontu bat izaten da. Ez da dudarik, azkenean ez badako zu aukerarik bukaeran irabazteko saiatu inbazara, bestera batera jokatzen. Eta talde haulak hori egin behar dute, saiatu. Eta gaur egun bada saiatzeko, ze azkenean etapa motza da. Ez dago, lehen esan duen, lider argi bat, eta betik sorpresa hori sortu leke ez. Saia da, baina derrigorrez saiatu inbazara protagonista izaten, eta aukera hori bilatzen ez, eta hortako saiatu topera lehenengo kilometro hauetan, baina ni pixka bat itxaren goneben, ze olako etapa baten oso zaila da hori eskapada hori itea, eta segurazki beharko da lehenengo 2-3 mendate horreik pasaitia, ja lehenengo eskapada iteko. Laster izango dute lehenengo igoera, Meagakoa, 3. mailakoa, 6 daude guztira, maila horretakoak eta beste bat 2. mailakoa. Edozein lasterketetan ibilbidea erabat laua izan da ere, gehienetan iesaldia ikusten dugu, gaurko honetan arrazoi gehiagoz. Eta saiatu ezik hemen ez dago ezer lortzerik. Gehienetan pelotoiak bere agintea ezartzen du bukaerarako. Gehienetan, baina deskuidoak ere izaten ditu, eta batzutan ieslariak iritsi egiten dira. Honelako ibilbideetan aukera gehiago izaten dute. Atzo bertan, esate baterako, errepideak guztiz desberdina ziren, baina Izasa 2 kilometroren faltan harrapatu zuten. Bai, eta hori behar da. Gainera lan bikaina egin zen mutikuak, benetan hori bilatu behar da. Ez basa zor, aukerarik ez dauzu ikiko. Eta bera hor egon zan, demostrauen kualidade politiak eta etapa oso nahi zauen. Eta gainera, kontuen euki behar da, atzoko beste faktore bat. Talde bat Ineos sprinter batekin, baina beste asko ez dauz. Orduan,
Horrek ematen du bai, duda asko sortzen dago pelotoian. Ez dago sprinter bi hiru talde argi daukatela etaparen bila juteko. Orduan, bueno, hor dago aukera hori, atzo saiatu ziran, beti da saia. Azkenean ikusteot, bueno, pelotoia betik eukizagoela kontrolatuta eskapada, baina oso lan politain zauen eta horrez basauz, sekula ez tozu lortuko garaipena. Atzo esate baterako Kalebigoanek izan zezaken aurkarietako bat, izan Heiter izan ziteken behar bada, bere aldeko apustua egin zuen Sudalek, baina erorikoa izan zuen eta gero ezen azaldu ere egin. Bueno, hemen lehenengo iesaldi, lehenengoa edo gauzatu daiteken aurrenekoa ikusten ari gara, hor Ken Pharma, Euskaltel, talde horietako txirrendulariak ikusten ari gara, eta uste dut Lidl Trekeko bat ere sartu dela, hori beste taktika bat izan daiteke. Ez da dudarik, eta hori be gaur ikusteko dagot. Benetan Lidl Trekek zeiten du, ze nik usteot, favorito nagusia izan lekena gaur irabazteko, Tiboniz, bere taldean dago. Baina, baita ere uste dut, favorito nagusia edo bentzet Almeidakin batera favoritoa itzuli irabazteko ere, Eskelmose eurokin dauz. Orduan, zera baki hartu, hori be ikustean dago. Ze azkenean aukeran, Tiboniz, nik uste dut, berentzat aproposa izan lekela etapa, baina, uste dut bai, beren apostu Eskelmose izango dela itzuliai begira. Gaur egun ibilbideak eta oso ondo ezagutzen dituzte txirrindulariak, bertokoak ez izan da ere, horretarako arrastasun handiak dituztelako, garai baten bertati bertara ikusi ezik, zegoen jakiterik, errepideak nolakoa ziren, igoera, jetxierak eta bar, gaur egun bai, ez dakit Tibonesek hori ezagutuko duen ala ez, baina larun batean Indurain sarian erakutsi zuen sasoi puntua eta trebetasuna erakutzita, gaur norbaiten alde apustu egin behar izan ezkero, bere alde egingo nuke. Gero, mila gauza gertatu daitezke, errepidetik irtetzea, edo eroriko bat izatea, edo beste batzu baino bizkorrago ibiltzea. Baina, gizon horren ezaugarriak oso egokiak dira gaurko ibilbiderako. Aldapa motz eta gogorretan ezin hobeto moldatzen da, bere helburu nagusietako bat aurtengo denboraldi honetarako flash balon irabaztea da, eta flash balonen bukaeraren antzeko igoerak baditu gaur, ezain gogorra behar bada, baina antzeko apai. Eta horri biliko da, oraingoz ez dago iesaldirik alegin apai, baina tarterik ireki ezin da dabiltza saiatu diren guztiak. Eta Pedro Marizuk esan zuen arabera, ados nau, Tiboniz gaur da favorito nagusia. Eta kontuen euki da bai, azkenean jeitxiera, bukaerako jeitxiera hori, Laskaumendiko jeitxiera hori be oso teknikoa dela. Eta Tiboniz bera, aurten, ziklokrosan mundialean ere, hirugarren zauen, Van der Poel da banaren atzetik. Teknik aldetik ere oso trebea da. Eta berak hartuleken diferentzia hori ez bakarrik igoera hortan, beruzka ere, aproposa da, Laskaumendiko jeitsiera hori eta helmuga berentzat be oso aproposa dela. Baina, hor, taldearen taktika ikusi behar da. Berarekin irabazi, edo Eskelmosekin ja, pixka bera lagundu eta Eskelmosen apostua ja lehenengo egunetik egin. Hori eurok erabaki behar dute eta gero ikusiko dugu. Edozein kasutan, nik uste bata eta bestea, bi taktikak ez dutela kontrajarriak izan behar. Gaurko etapa nezekin irabazten saiatu daitezke eta horrek ez dio kalterik egin behar Eskelmoseri. Eskelmosek zailkapen nagusiko gizonen inguruan egoteko aukera badauka, nahikoa du. Ez dut uste Tiboniz itzulia irabazteko txirrendularia denik. Baina etapa bat edo bi, bai. Baina Eskelmose 10-11 segundura dago
eta hori rekupereitu gaur be, ba, aukera polita euki dezake. Eta horretarako Almeida, Lipovic eta hoiek zaindu behar ditu. Ez, eta aurrera bota. Eta hortako agian berari laguntzeko Tibonis egon leke. Horregatik esaten diot, taktik aldetik aukera asko dauko Lidl Trekek. Eta irabaztea jun, favorito nagusia dauko, edo Eskelmosekin apostua ja hasieratekin eta Tibonis Eskelmosen alde lana egitea. Gero ikusiko dugu ze gertatzen dan, guk gure iritsi eduki dezakegu, gauza batin obestia, baina Lidl Trekek erabakiko dau gero taktika hori, o segurazki ja argi eukiko dau gaur gauean dana ondo esan deukiko dau eta. Hasieran galdetu dio Jon Odriozolari nola aurkeztu behar dudan, eta berak esan dit Oñatiko semea, baina argi dago, zuzendari bezala pentsatzen duela. Bere hausnarketa, bere gogoetak, bere iritziak kontutan hartuta, argi dago, zuzendari moduan pentsatzen duela Jon Odriozolak, beraz hemendik aurrera, zuzendari moduan tratatuko dugu. Bai. Txirrindulea izan nintzen, baina, bueno, ez nintzen oso txirrindulea ona izan, eta gainera betik esan dut, nahiko kobardia izan nintzala. Eta nik uste zuzendari moduan, nire karakterra, eta nire heldutasuna eta nire lekua bilatu dutela, ez? Eta horregatik, harro nago, nik indako lanakin zuzendari moduan. Eta benetan, ez dakit, horregatik, izan da, ausartago izan naiz, segurazki ez duten alortu txirrindulei moduan, zuzendari moduan nik eukidoten taldeari balore horrik eman diet, eta horregatik, esate dizut. Arro nago txirrindulari moduan indoten lanakin, baina askoz be arroa nago zuzendari moduan indoten lanakin. Orduan pedalak ematea baino akulu erabiltzea nahiago txura baten. Ez da erreza, akulua erabiltzea, azkenean jakin nime da noiz eman eta ez da erreza, baina, bueno, nik uste dute nire lekua bilatu dutela, ze azkenean hor dauz ez, hor dauz lortu izan dutena txirrindulea izan zuzendari moduan, hor dauz resultagoa danak, eta ez baki resultagoa baizik eta, bueno, txirrinduleriakin lortu duten harreman hori ere niretzat oso importanti izan da. Eta gaur egun badakigu gainera, beste proiektu bat darabiltzula eskuartean, gero hitz egingo dugu horretaz. Orain, errepidean zer ikusteko moduan garen, oraingoz gauza handirik ez, alegina bai, baina ieslaririk ez daukagu. Erritmo bizian, eraso kolpe batzuk bai, baina inork ez du lortu pelotoitik alde egitea. Lehen esan duen moduan, ikuste otoin diok gogortasun gehiago behar dela. Ze azkenean taldea badakite garrantzitsua dela eukitea aurretikan jentia. Eta hori jakin ja deno nahi dute aurrean egon. Orduan, normalien horretan gertatzen da, eskapada denpora kilometro asko tardaiten da eskapada hori egiten, edo bestela momentu tonto baten 3-4 juten dira eta dana gelditu egiten da, baina nik uste dut gaur hori izango dela, ez? Azkenean oraindik eskapada egiteko eta benetan taldeak beraiek bere txirrindularia hor sartzeko aukera hori kontuen eukitza tardauko dela eskapada egiten. Lehenengo igoera hortxe bukatu da, 3. mailakoa, beraz 3.2 eta 1 banatu dira. Zeintzuk pasatu diren aurreneko 3 tokietan, guretzat ezinezkoa da jakitea, irudi hoien arabera, ni behintzat ez naiz gai, ez dakit, zuk norbait ezagutu duzun. Ez dakit, admirado zein zan horrena, baina, bueno, ez zaila izan da, gainera, bueno, hemen hitz egiten asko naiz konturatuz, pelotoia banaka lerroan doia,
eta bueno, hor gero ikusiko dugu, ze gaur ere segurazki hainbeste mendaten onda baton bat intentzio horrekin behirtengo zan, ez? Pizka bat mendateko sari hori irabastera. Diego Uriartek bi egunetan eramandu maillota, lehenengoan ez egokion berari, Xagmani baina Xagmanek maillot horia zeukanez, hor sailkapen horretan bigarren zegoen Diego Uriarteri utzi behar izan zion mendiko maillota, eta atzo bere merituz, San Martin unseko gain horretan punturik gehien bildu zuena bera izan zelako, eta 5 punturekin bera da liderra momentu honetan. Joao Almeidaren xehetasunak ikusten ari zarete hor, pantailaren eskerraldean, eta 6 urte ditu, 20 garaipen dagoeneko, Joao Almeida txirrindulari bikaina da, eta talde bikainean dago, horrek ere asko balio du. Ez da dudarik, hor benetan talde indartzua, ez bakarri Pogačar, ez, azkenean nik uste dut aurten beste salto handi bat eman dauena Ayuso bera izan da, ez? Bai. Eta Rogliczekin eukidauen lehia hori, benetan oso interesgarria izan da, eta demostratzen dago ja beste pausu hori eman dauela. Mark Hirschi, beste txirrindulari bikain bat, honek ere bat 6 urte ditu, eta dagoeneko 31 garaipen. Etapa historia, klasikoetan ere ondo ibiltzen dena, gaurko etaparako irabazle izan daitezkenen artean sartuko zenuke? Hombre, azkenean kontuen eukita nik uste dut lehen esan duna, ez? Favorito nagusi badau, horren atzetik izen asko. Hirschi, Aranburu bera aukerakin ikusten dut. Bai, gainera errepide horiek. Eta motivazio horrek kontuen eukita ez dauela hainbeste favoritorik, nik benetan sartuko nehen. Baina ikusi behar da, ze taktika erabiltzen duten taldeak. Nik hori daukot pixa bat, oin gurokonen ikustia, ze horrek karreria asko aldatu leke, baina bueno, benetan hori da polita. Ereita dago hori, kopurua eta favorito asko. Hortxe dituzue, Meaga gainetik aurreneko hirurak, Samitier, Iñigo Elosegi eta Rudi Molar. Iñigo Elosegi, garai baten txirrindulari bikaina izandako Jose Antonio Monbeñaren biloba. Jose Antonio Monbeñe beste tur baten 4. tokian sailkatutako gizona. Iñigo Elosegi ere afizionatu mailan ikaragarri ibili zen, baina maila honetan ez du erakutsi horrelakorik. Ia ni sinatu nuen. Movistar fan aurretik, ia bere apostua orduan Euskadi Muniaz izan zen. Eta ondo jarraitu neben, eta zuk esan dozuna. Bueno, txirrindularia oso ona zetorren, eta lehen esan duena, pena da, zenik usteot batzuk aukera hori erabiltzea eta talde volturrera pasatzea ondo dauela. Baina beste batzuk hor gelditzen dira, eta heldutasun puntu hori berandu hartzen dute. Beraz, behar dute agian beste aukera batzuk eta beste talde batzutan lehenengo ikasi eta ibili, pausu hori eman aurretik. Bueno, abantaila lortu duen aurrenekoa, Ander Rokamika da. Txirrindulari lekeitiarra, bakarrik egiteko ibilbide gogorra da, eta beste batzuen laguntza izango duela ematen du, beste 5 bat txirrindularik aurrera jo dutelako. Eta ematen du, ja hor pelotoiare lasaitu dala, beraz hor ikusten du bebai Ken Farma bat, Euskaltele bat, Kofidiseko beste txirrindulari bat, nik uste dut hor 6-7 txirrindulari honeik batu eskeo, agian, bueno, iesaldia ja eginda egon leke. Zaraustik abiatu dira, eta berriro zarautzen daude txirrindulariak. Eunda berro eta 16 kilometro pasatxoko etapa dute gaurkoa, itzuliko 3. Eta hurrengo igoera
Handazarrate izango da. Ander Okamikaren atzetik doazenak, Ander Gantzabal, Tobias Bayer eta Pau Mikel. Ander Gantzabal, afizionatu mailan emaitza oso onak lortutako txirrindulari hau ere. Eta Tobias Bayer, beste iesaldi baten ere ikusi dugu. Pau Mikel ere gorantz apurka egiten ari den beste gizon bat. Bai, eta bueno, baina azkenean ikusten dugu talde apaleko txirrindularia, beraz taktikoki talde indartzuak eta itzulia irabazi behar duten talde horrek ez dia mugitu, beraz, bueno, lehenengo reflexioa, ni naukan reflexio hori, bueno, baina badakiz printzipio segertatuko dan, da oaindik ikusi behar, segertatzen dan horixoko igoera hontan, baina printzipioz talde apalak aurrera, eta iesaldia ematen du ja pixkanaka indartzen doala. Bai, eta beste txirrindulari batzuk ere badatoz atzetik, aurreko hauekin bat egin nahirik, tarte horrendi txikia da, 20 piku segundokoa. Stefano Oldani, Fabian Dubey, Gantzabal, Tobias Bayer, Pau Mikel, eta Ander Okamika, 6 gizon horiek. Baina pelotoia gainean, ez dute baimenik, Eta normala ikusten dut. Zu lehen esan duzu moduan, niko hain zuzendari moduan pentsatzen dut, eta ni zuzendari esan ezkeo, nire taldeko txirrindulari garrantzitsu bat, derrigorrez horra aurrean sartuko neben. Beraz, nire moduan nire ustez, gaur, talde indartzuko zuzendari askok berdin pentsatzen daue. Eta horregatik, lehia ondixa ongo da, eskapa daiteko, beraz. Nere iritsi eduki egiten badaue, eskapada asko tardauko da egiten. Bueno, orduan galdera bat egin behar dizut, zuzenean. Liderraren taldea, Sudal taldea. Liderra daukate eta beste bi gizon sailkapen nagusian aurreneko 6-en artean. Zein izango zenioke aurrera egiteko? Ez dago dudarik. Del Torori... Ez, baina Del Toro ez dago talde horretan. Ez gut esatea ueko bai. liderra edo Sudaleko Van Bilder bera, edo beste bigarren aukera hori erabili, lana beste batzuk egiteko. Eta gainean olako kontuan eukita, ze bilbidan gaur, ze gaur, bai, iesan dian junezkero, edo pelotoian, esforzua, isa, antzekua da. Eta hori, kontuan euki behar da, taktikoki, erabakitzen dugu zegoenean, olako taktikak, olako estrategiak. Kilometro batzuk egin dituzte dagoeneko, eta oraindik iesaldia sortu denik, gauzatu denik, ez nuke esango. Pelotoia gainean dutelako. Bai, ez da ematen, eta gainera, borroka handisa dioke espero da, ze talde horrein beharra, hor iesaldian egoteko beharra, lehen esan duten talde indartzuen taktika juntaiten da. Eta hori kontuen eukita, nire ustez, ingo dauena da lehen esan dutena. Eskapada sortzen bada, eskapada nahiko handixe izango da, eta bertan txirrindulari onak egon lekei. Ikusiko dugu. 3. mailako bigarren igoera hortan. Eta Julian Alaphilippe, eskerraldean, 32 urte ditu, 49 garaipen. Taldea aldatuta da Julian Alaphilippe. Sudalkoik Estepen eman ditu azken urteak. Eta hor, tirabira eta ikamika batzuk izan ditu hango patroiarekin. Eta gaur egun Tudorren dago Julian Alaphilippe. Txirrindulari bikaina izan dakoa, Euskal Herriko itzulian etapak irabaztea zer den badakiena. Baina
Honek ere, esango nuke, onenak eman dituela. Horrek ez du esan nahi, oraindik txirrendulari ona estenik, baina garai bateko Alaphilippe ez dut uste berriro ikusiko dugunik. Ados nago, eta, bueno, berak hori erabili dau, ez? Azkenengo kontratu ona egitea, eta pixkat ere aldatu beste talde batera, bagian hori bilatzen, ez? Benetan rekuperau bere sensazio horreik, ez? Baina saia ikusten dut, baina, esan duzu moduan, maila asko dauko, eta oindik garaipenak eta garaipen ona lortzeko aukera ere eukiko dau. Eta bere taldearentzat, talde barri honentzat, garaipen horreik oso importantiak izan leke. Talde aldaketak askori mesede egiten die. Kasuri garbiena, itzuli honetan lider dagoenarena. Boran ez du eman, berak lehenago erakutzitakorik, ez da antzik ere, eta orain, Sudalen badirudi, askoz hobeto dabilela, behintzat, lehenengo garaipena eman dio, oraindik lider dago, ikusiko dugu itzuli honetan, eta beste lasterketa batzuetan zer egiteko gai den, baina maila honean dabil. Eta Euskal Txirrendulari baten inguruan ere antzerako zerbait esan genezake. Mikel Landa bera, Sudalen, emaitza onak lortzen ari da. Bahrainen, azkenengo urtean bereziki kilikolo ibili zen, gero osasunak eta erorikoak eta horrelako gauzak ere lagundu egin behar dute. Bai, azkenean talde aldatzeak horrek hartzen dago, ez? Batzuri mesede, beste batzuri kalte. Baina hor oso importante izaten da psikologikoki txirrendularia motivazio hori topaitia, ez? Eta zuk esan duzu moduan, bueno, adibidez Mikel txirrendulari bat izan da, maila ona emandula leku guztietan, baina segurazki beti behar izan dau momentu bat aldaketa hori eman beharra mantentzeko maila hori, ez? Eta gaur egun, ja bera daukon edadiakin, hor dago oraindik, puntan, eta hori nik usteot, zuk esan duzu moduan lortzen da motivazio berrixak bilatzen. Eta talde horreikan, motivazio horreik, berak topaiten. Eta benetan, nik usteot, berak aserta guen dauela, ze azkenean horren mantentzen dio eta ematen dio indiok indar hori, maila hori mantentzeko. Romain Gregoire ere azaldu da hor, beste txirrendulari gazte bat. Frantzian txirrendulari onak beti izan dira. Lehen Alaphilippe aipatu dugu, azken urteotakoa, lehenago beste asko, Moncuti edo Bokler edo beste hainbat. Baina, bai, dena den, azkenengo 2 urte hauetan gazte batzuk maila oso ona ematen ari dira. Bat, Romain Gregoire bera, eta beste bat, Dani Martínez. Eta hor dabitzez, frantzesak, turreko hautagai bat bilatzen. Laro eta bostetik ez dute irabazi eta premia galanta daukate. Baina ez dut uste hoien artean ere turreko irabazlerik dagoenik. Gaur egun ezinezkoa da Pogačar, Vinegar dauek egonda. Beraz, baina bai da gisa, bintzen Dani Martínez, Gregoire, txirrendulari ona diala, eta gaur egun olako txirrendulariakin beti dakuzu aukera, ametziteko, ez? Azkenean turra eta itzuli handiak, isa, Pogačar, Vinegar, Roglic, Ebenepol honen benpe daude, eta beste dana, beste joku baten dabitz, ez? Eta hori nik usteot, taldeak kulpa asko dako, taktikoki beti dago aukera karrera mugitzeko, eta talde askok bere erabakia da, karrera berdina itea, taktika berdina erabiltzea, Bisma edo UAen taktika berdina erabiltzea, eta nik ez dut hori ulertzen kontuan eukitza, Pogačar, Vinegar, Roglic, karrera hortan horrik egonda, argi dagoela Eurodiala favorito nagusiak. Hemen saiakera asko eta oraingoz emaitzarik ez. Talde apaletako txirrendulariak ari dira erasoka. Euskaltel Euskadi, Kean Pharma, Caja Rural eta abar, baina inork ez du lotu tartea irekitzea.
tarterik gaundiena behar bada, Okamikak berak izan du. 150 metrokoa edo. Baina gero beste bost elkartu zaizkio, eta azkenean pelotoiak irentzi egin ditu. Baina lehen esan duna, oin ikusi du bai Movistarreko txirrindulariak, lehen lidekoak. Txirrindularia horreik mobitu ezkero, azkenean oso zaila izango da eskapa deitea. Eta eskapa dengo da momentu gogor baten, eta eta benetako lehia dauen momentu hortan iten bada, txirrindulari onak egongo dira, seguru. Ibilbideak ala eskatzen du. Movistarra ipatu duzu, eta Movistarrek suposatzen dugu, itzuli honetarako liderra Enric Mas zuela, lehenengo egunean erlojupekoan denbora asko galdu zuen, hori berez abantailara izan daiteke, askatasun gehiago izan dezakelako erasoaldi baten edo iesaldi baten sartzeko eta etapa garaipenaren jokoan ibiltzeko ikusiko dugu. Hor erlojupeko oso ona egin zuena Pablo Castrillo, iaz Espainiako itzulian harrituta utzi gintuen txirrindularia. Bai, eta hor Arabialdean ere lehenengo oso ondo ibili izan, eta benetan demostratu dau korredore oso ona dela. Eta oain kontuen eukita zera geratu dan zailkapena, esango nuke, bera da liderra, ez? Eta Masek, benetan nik usteot, psikologikoki hor zeo zer badauela, ez? Ez da normala, hainbeste diferentzia galtzeia lehenengo gunean, kontuen eukita, ia, bera izan lekela, favorito nagusiena, hasiera baten, ez? Euskal Herriko itzulia ez, hasi aurretik favorito bat esan eskero, denok esango zuten, bintzet, Mas. Eta lehenengo gunean. Baina erlojupeko bat arteko izan da, Enric Mas ez dut uste favorito nagusien artean sartu daitekenik. Erlojupekoetan beti kale egin duelako. Baina gauza bada, 25 segundu, 30 segundu galtzea, eta beste bat, minutu eta 10 galtzea. Hori nahi dut esan. Azkenean, badakigu bakoitzan kualidadia zeintzu dian, ez? Baina zuk esan duzu moduan Castrillo berak, 23-24 segundu galdu zauen, eta beste txirrindulari asko ez diana ondo ibiltzen, azkenean nahiko krono txukuna egin dute, eta oraindik bere aukerak badakoi. Zer gertatzen da Enrikekin? Ez dakit, presio hori ez dauen ondo erabiltzen, edo ze ez da normala, azkenean, beste favorito guztiak izugarrizko diferentzia ateratzea. Normalena da kontrarlo ona ezitea, baina nik ez dut normala ikusten hainbeste diferentzia galtzeia, eta kontuen eukita gainera, denakin galdu dauela diferentzia. Favorito guztiek. Bruno Armirel, 30 urteko frantziarra, Decathlon taldekoa, 4 garaipen baino ez profesional mailan. Bere burua erakutsi zalea da, Bruno Armirel. Erasokorra eta erlojupekoetan oso ondo moldatzen dena. Eta arrarua da, uste dut, oraindik ez dauen lortu garaipenik, importanteak, nahi dut esan. Ze gainera olako txirrindulari badako mailakin, nire ustez, garaipen gixau lortzeko merituakin dauela, ez? Txirrindulari oso ona, kontrolajean, mendatea be oso ondo pasaiten dago, eta gehiago gainera oso ausarta da. Horregatik diot, nik uste dut, txirrindulari moduan talde lanerako ere oso aproposa, beraz, aukera dana dauko, talde gizon on bat izateko, eta garaipen honik ez lortzea, nik uste sorte falta hori ere kontuen euki beharko dela. Bueno, bi islari baditugu behintzat. Mateo Bercher eta Bruno Armirel. Decathlon ere ez dauka hemen lider garbirik, eta era horretan jokatzea normaltzat jo daiteke,
Total Energy taldeak badakigu zein den bere bete beharra, bere zeregina. Eta bi hauek behintzat tartetxo bat lortu dute. Pelotoia ikusten dugunean, jakingo dugu ze jarrera hartu duen pelotoiak, baina minutu erditik gorako aldea lortu dute eta bada zerbait. Beste batzu datoz atzetik. Eta asko gainera, hor 10 bat edo gehiago datoz. Bari, ikusten da Tudor, Cofidis, UAE bai, Arrieta izan leke, ikusiko dugu, baina, bueno, aproposa izan leke bai olako etapa baten, Igor Arrieta eta olako txirrinduleriak aurretik aneukitea, ze azkenean aurretik dakusunean txirrinduleriak, beti dakozu taktikoki jokatzeko pila bat gauza, eta hori oso interesante izaten da, beraz, alba da bintzet, txirrinduleriak betik aurretik euki. Dena den, beste talde batzutako zuzendariek ez dut uste deskuidoan Igor Arrieta bada hor aldegin da dabilena, ez dut uste Igor Arrietari baimen handirik emango diotenik. Oraindik oraintzu ere, lasterketa baten podiumean sartu da, txirrindulari gaztea da, maila ona dauka, eta deskuidatu ezkero, itzulia irabazteko hautagaien artean sartu daiteke, tarte handi samarra lortzen badu bintzat. Lehen esan duna, azkenean olako txirrindulariak, olako taldeak iesaldian sartzen badia, bata beste vigilauko dia, eta gero eta zaila izango da, ies hori aurrera ateratzea. Ez horregatik esaten dut, talde indartuak, eskapadan bila irtetzen badia, eskapada zaila izango daitea. Edo olako eskapada txiki bat, edo olako beste aukera bat sortuko da. Baina benetan, euron artian daukoin vigilantzia hori, horrek egingo dauena karreria lotuta eraman. Itxura baten aurrekoek badute baimena, baina pelotoian saiatu diren beste guztiek ez. Eta pelotoi horretan, arazo mekanikoak izan ditu Alex Aranburuk. Beasainen, gaur helmuga izango den herrian, askotan izan da Euskal Herriko itzulia, esate baterako, 1984an, Gasteiz Beasain izan zen etapa, eta gero hurrengo gunean Beasain Ibardin. Ibardinen Julian Gorospe nagusitu zen, eta aipatutako etapa horretan, Gasteiz Beasain horretan, Sean Kelly, Pello Ruiz Kabestanirekin batera iritsita, esprinean menderatu zuen Irlandarrak Donostiarra. Eta Marino Lejarreta segundo batera. Eta urte hartan, benetan, ni harrituta utzi nagoena zera da. Azken zelkapenean, itzuli txiki bat izateko, nolako aldeak izan ziren. Kelin izan genuen nagusi, eta bigarren gelditu zen Faustino Ruperezi 2 minutu eta 30 segundo. Eta hirugarren izan zen Marino Lejarretari 5 minutu eta 2 segundo. Tarte horiek turreko edo giroko edo horrelako lasterketa hondietako tartea dira. Eta gaur egun ezinezkoak horrelako tartiak lortzea. Horretik. Karrerak erabakitzen dira segundu gutxitan, edozein segundu da garrantzitsua, eta gaur egun ja 20 segundu emate dute lehengo 2-3 minutu horreik, ez? Beraz, eta erlojupeko bat izan zen, esate baterako, erlojupekoetan tarteak izan daitezke, baina erlojupeko ere 6 kilometro eta 6 metrokoa izan zen, ez 20 kilometrokoa. Txirrindularitza asko altatu da arlo hortan, da egizia esan da, oain gaur egun nivela betik egon da, baina txirrindulari danak daukate nivela ondisa, prestakuntza aldetik dana dauz oso ondo prestatuta, eta talde guztiak
txirrindulari danakin iten duten lan berdina, beraz, lehen desberdina zen, lehen nik uste dut, lideratik, 8. txirrindulari, talde horko txirrindulari hortara, diferentzia handia zauen, baita ere, laguntza aldetik, prestakuntza aldetik, gaur egun talde guztiak ondo prestatzen dira, eta ikusten da, ze maila dagoen orokorrean, ez? Laro eta bostean ere etapa izan zen Beasainen. Morrio Beasain. 113 kilometro. Bueno, orduan, itzulia 5 egunekoa izaten zen, baina egun baten 2 zati izaten zituen. Garai baten lasterketa askotan izaten zen hori. Eta urte batzu lehenago, 3 etapa ere bai egun berean. Hori ere ezagutu izan dugu. Ez Euskal Herriko itzulia, baina bai beste lasterketa batzuetan. Eta, esate baterako 85ean, etapa horrek, 5. 2 zati izan zituen. Lehenengo Amurrio Beasain, eta hor, Georg Müller eta Pello Ruiz Kabestan iritsi ziren bakarrik. Müller nagusitu zen, baina horri esker gero, sailkapen nagusia Pello Ruiz Kabestan irentzat izan zen. Eta esan behar da, sailkapen nagusian, 85eko sailkapen nagusi horretan, begira, nolako izanak azaltzen zaizkigun aurreneko 10etan. Pello Ruiz Kabestani, Greg Lemon, Marino Lejarreta, José Recio, Pedro Delgado, Sean Kelly, José Luis Laguía, Georg Müller, lehena aipatu duguna, Claude Criquelion eta Fede Etxabe, aurreneko 10ak. Orduan ere, partaidetza oso ona izaten zen Euskal Herriko itzulian, Beti izan da referente bat, Nik jau izen Italian korritu nagoen urtetan be, harentzat, Espainiako itzulia esan garrantzitsua, baina Euskal Herriko itzulia bai, Eta orduan, eurontzat, Lieja Baston Lieja, Fletxa Balona, baina itzuli bezala, Italiako karrerak eta gero Euskal Herriko itzulia. Euskal Herriko itzulia beti izan da referente bat, eta zuk esan dozun moduan, orduan bebai, baina orain bebai, Eta gian, aurtengoa da pixka bat arraro samarra ez eukitia punta-puntako txirrindulari hoiek, baina nik uste dut hemen dagoen karrera eta kontuen eukitia ze saletasun daukagun Euskaldunak. Gaina Euskal Herrintzat nik uste dut karrera erreferente badala gure nortasuna saltzeko, hori konturatzen da, hori jendiak ikusten da, txirrindulari danak gure da ona etortzia, eta Euskal Herriko itzulia referente bat izan da, eta izango da beti. Historiari ematen ari garen gainbegiratuarekin jarraituz, 88an, Beasain, orduan aurreneko etapa izan zen. Eta Manuel Jorge Domínguez BH taldeko txirrindularia nagusitu zen esprinean, Dageri Pedersen, Sean Kelly, Rolf Goltz eta abarren aurretik. Hori lehenengo etapa, urrengoa, bigarrena, Beasain Durango, eta Durangon Rolf Goltz izan zen nagusi. Itzuli ura, 88koa, Erik Breukinek irabazi zuen, Luke Zuikerbuik eta Julián Gorosperen aurretik, laugarren Marino Lejarreta, gero Álvaro Pino, Pedro Delgado, Pedro Muñoz, Anselmo Fuerte, Jean-Claude Bago, eta Akancio da Silva, horrere izen handiak aurreneko 10 artean. Eta gogoan daukat, etapetariko bat, Zahorreko Mailotarekin, zure herriko enpresa bat, Oñatiko enpresa bat, Luis Zuikerbuik. Zuikerbuik irabazi zuela, Ibardinen. Bai, eta gutxitan pasaiten den ies horreitan, ez? Bai. Denbora asko hartu, deno bata bestiei begira, eta azkenean iaia bera garaile. Baina, bueno, nik gogoratzen nahi, sale moduan, eta orduan, mutil koskor bat izango nintzen, jo nintzen azkenengo kontrola ikustera Segamara, usteot, izan zala. Eta bertan, azkenean Breukin berak, Gorospek, enez ondo gogoratzen, baina, gutxitan noizben kapasaiten dana, isa pasau zen orduan, ez? Eta horako esaten danan eskapada bidon horreitan edo jaretako ies horreitan, txirrindulari bat iritsi, denbora asko irabazi, eta ia aukerak eman zailkapen nagusia irabazteko ere. Esate baterako 85ean Pello Ruiz Kabestanik, horrelako iesaldi bati esker, goizeko zatian egindako eskapada iesaldi horrei esker lortu zuen itzulia. Gero beste etapetan ere ondo ibili zalako, noski. Iesaldi batekin bakarrik ez da ezer egiten, baina horrela izan da. Eta
Bruno Armirel eta Mateo Bercher, oraindik buruan, baina tartea txikia da. Eta Lidl Trek ez, talde buruan, bueno, saiatzen bintzet, txirrindulariak hor aurrean mantentzen du, eta horrek lehen esan duna, gure da bezatia. Beti dara garrantzitsua. Txirrindulariak aurretik euki, eta horre betik abantaila mongutzu. 2013koa da, oraingoz, Beasainen bukatu den azkenengo etapa, eta han Richie Port nagusitu zen, bigarren Samuel Sánchez, 4 segundora, gero Sergio Henao, Nairo Quintana, Peter Winin, eta abar. 5. etapa izan zen. Eta 6. etapan erlojbekoa Beasainen bertan, Beasain, baina 24 kilometroko erlojupekoa. Toni Martin izan zen nagusi, eta 17 segundora Nairo Quintana, gero Beñatin Txausti, 32 segundora. Itzuliora, Nairo Quintanak irabazi zuen Richie Porte eta Sergio Henaoren aurretik. Sergio Henao erlojupekora arte lider zen, baina gero Nairo Quintanak erlojupeko bikaina eginda, kendu egin zion. Eta hor izan ziren zatu atrago Alberto Contador, 5. bukatu zuen itzuliura, Beñatin Txaustik 8. eta abar. Dena den, hausnarketa bat, honelako itzuli baterako 24 kilometroko erlojupekoa ez altzaizu gehiagik iruditzen. Gaur egun ez da dudari baietz. Lehen be bai, baina gaur egun gehiago. Nik uste dut olako zeo zerin eskeo, karreria ja pixka bat bere xarma galdu ingo den, ze gaur egun diferentzia lortzia oso zaila da, baina erlojupekoan hor kontra baten derrigorrez favorituak eta hortan maila daukatenak diferentzia lortzen dute. Eta bere alde jarri eske olako kontrarlo luze bat, segurazki karreria pixka baia lotu iten dozu. Eta jartzekotan, hasieran ala amaieran? Nik neuk jarriko nuen amaieran, baina kontuen eukita bebai gauza asko ez. Adibidez, aurten lehen esan du, benetako favorito horrik faltan, nik uste karrera politia geratuko gala lehenengo gunean jarrita. Baina lehen esan du moduan, Roglic bat, Evenepoel bat, olako bat etortzen bat lehenengo gunean da 16 kilometroko kontrola bat jarri, karreria ja isa erabakitza usten dozu. Orduan, ze da honena, bukaeran jartzia. Baina bai da gisa bai, nik itzuli txiki baten, sekulaen hemen jarriko, kontrol bat, 14 kilometroko, baino geixauko kilometrokoa. Ze orduan ja aukera larri emoten dutzu, benetan favorito horreiri, eta karreria ja isa hasieratik taktikoki ere mugitzeko aukera gutxi izten duzu. Eta erlojupekorik gabe beste erabateko leia ikusi daitekela esaitzu iruditzen. Ze hor, esate batrako, gainsariek ere garrantzia izan dezakete. Hemen, beste lastarketa askotan bezala, amaieran, helmugan, gainsaria daude, 10, 6 eta 4. Baina hortik aparte, tarteko esprinetan ere, 3, 2 eta batekoak daude. Eta gaur esate baterako, azkenengo 45 kilometroetan, 2 tarteko helmuga dituzte. Turrean bertan ere ikusi izan dugu mailota lortzeko edo sailkapen nagusiari begira segundo batzuk arramaskatzen ikusi izan ditugu liderrak ere. Itzuli txiki baten arrazoi gehiagoz, ezta? Zaila da, oreka hori mantentzia. Zatik nik uste dut, ona dala kontrol bat eukitea, mendiko etapa gogor bat eukitea, sprinteko etapa bat eukitea, eta oreka hori mantentzia, uste dut ona dala, baina oreka hori galtzen bozu, kontrolajan kilometro larri jarri eskeo, edo 3 etapa oso horra jarri eskeo, azkenian, nik uste dut galdu iten dela, benetako ibilbidean zentzua, ez? Eta ez da erraza, baina hori nik uste dut hori bilatzen dauela antolaitzaile danak, ez? Azkenean, oreka hori bilatu, denontzat aukera egoteko. Eta Euskal Herriko itzulia kontuen eukitza ze ibilbide daukon, ez da inerraza. Baina dano badakite nola datoz. Orduan, lehen ezagoten moduan, ez da erraza,
baina espektakulo aldetikan oso garrantzitsua da oreka hori lortzea. Bi ieslariak, Bruno Armirel eta Berxer, alderik lortu ezin da. 20 segundo eta 2 segundo inguru horretan dabiltza, eta hori hutsaren parekoa da. Bruno Armirel ez zait iruditzen Euskal Herriko itzulia irabazteko moduko txirrindularia denik, baina soka luze utzi ezkero, disgusto emateko modukoa bai, une honetan sailkapen nagusian 13 segundora dago, erlojupekoetan oso ondo moldatzen delako, eta bikain ibili zen Gasteizen egindako lehenengo eguneko erlojupekoan, horri esker ondo kokatuta dago, Berxer ostera minutu bat galduta, eta Armireli ez diote baimenik eman nahi izango. Hor aurrean egoteko atzian dauen lehia kontuen eukita maila izugarri aukibida. Azkenean 16, 15, 20 segundu horrein mantentzia atzian dauen burrukakin, hor ikusten da, ze maila auki behar dan hor aurrean emateko. Eta zuk esan duzu moduan, olako txirrindulari bati emonezkeo diferentzia handi bat, gero kentzeia asko kostauko zen, beraz, bueno, nik uste gaurko etapa ez da proposa hortako, etapa motza, oso nerviosoa, eta isa lehia hasieratik bukaeraino. 45 kilometro ia dagoeneko bete dituztenak, 112 gelditzen zaizkie, eta ez da bakerik izango. Ez da bakerik izango, ibilbideak horretarako aukera ematen duelako. Kirol honetan ikuskizuna izan dedin, gutxienez bi baldintza behar dira. Alde batetik, ibilbideak horretarako gonbita egitea, eta gero txirrindulari gogoa izatea. Ez da dudarik. Naita ezinezkoak dira horiek. Ez da dudarik. Azkenean, zuk esan duzu. Ibilbideak lagundu behar dau, baina gero aktitudia eta txirrindularian gogo eta borroka hori derrigorrezkoa da. Eta zuzendarien akulioa? Baita ere. Bueno, batzuk pinganilloetatik belarriak ondo berotuta ibiltzen dira, lasterketarik egin eta. Eta lehen esan duzun arabera, ni gogoratzen naiz, anedota moduan, zati, Jeuisekin Euskal Herriko itzulia lekun berrin bukatzen zalenengo etapa, eta bigarren etapa hori Jaizkibelen kronoeskalada bat zan. Eta orduan beti horrela izaten zan, beti egoten zan bi sektore horreik. Gogoratzen naiz, Oñatin bebai, Arantzasun Erli eta Kelikin burruka hortan Arantzasuko kontra hori, eta betiko horrela izan da. Gero uzik hori ja, debekatu egin zauen, bi lasterketa jarri egun behar dinean, o bi sektore horreik egitea. Niretzat politia zan, eta nik espektakulo aldetikan, niretzat formato oso interesgarria ikusten dut. Baina, bueno, azkenean uzik hori erabaki zauen. Eta anedota moduan dauko bai, Lekunbarriko etapa hortan, nik izugarrizko forunkulua naukan, eta etapa hasi aurretik, bertako karnezei xafan, filete bat eskatu, sartu neben kulotian, eta etapa guztia horrekin neben. Pentsazuk zelako remedixuak erabiltzen zian orduan. Nik uste nuen hori Kelly bakarrik egin zuela. Kelly buruz enteratu ginen, Espainiako itzuli baten hori kontatu zutelako. Eta gero erretiratu izan, lider izan da. Kelly horrela ibili zen. Kelly izan da. Baina gaur egun, forunkulo horiek, uste dut saldarrak direla, ez da? Euskeraz saldarrak, horrela deitzen diogu. Bai. Garai hartan, ez dut esango modan zeudenik, baina behin baino gehiagotan entzuten genituen horrelako kontuak. Gaur egun, ez du ematen, saldarri daukatenik ere txirrindulari. Arrazoia dako hori, arrazoi bat, lehen higiene aldetikan be, kulote berdina, eta bueno, gaur egun isa talde bakoitza labadora badauko txirrindulari bakoitzen zat, eta arlo guzti horreik oso ondo zaintzen dira, orduan hortan be zerikusi handi zeukiko dago lakuak ez gertatzia. Baina, bueno, anedota moduan, neri pasau izan xaten, bueno, Keliri pasaitia eta danak enteretia normala da, neri pasaitia bagoen kontatu dutelako. Baina, bai da egisa, zuzendariak esan oztan,
hori ona zala, eta oindiok eskerra bezatemon, hainbeste urte pasata gero, bertako karnaseixako han zauen tipuari, filete basaztu naben, eta horrei eske bukatu naben itzulia, eta oso geizki pasau naben, baina bueno, lehenengo itzulia uste osala, ilusioa naukan, eta gero jaizkibelko kroneskala dagoera hori, isa dana jaiki txain naben, baina bueno. Eta gutxienez Arakinari ordaindu zenion? Uste dut ez, gainera beak azaldu nintzen, eta benetan oso ondo portau zan. Honezkero preskributu dango da. Segurazki bai, baina nik uste dut hori oindiok kontuen eukibiotela, eta gizona izan ezkeo oindiok hori beti inbidal da. Bueno, zeukera baki. Bueno, Armirel berxerratzean usten ari da. Argi dago hemen, zein den indartzuena. Eta bakarrean joatea ere ez dakit, komeni zaion. Bakarrik egiteko ibilbide goaikarria dau, Baina bai da gizabe bai, olako ibilbide daten, gora, bera, segurazki, beti dago ondo, beste bat eukiti albuan esku bat emateko, baina olako ibilbide daten, segurazki, gutxiago botako zu faltan, beste bat eukitia, eta zure indarra dira garrantzitsuak, eta kontuen eukitia gainera ze moduzko txirrendularia dan Admiral, kronoan ere bakarriko ondo doan txirrendularia izana, bueno, erabakia kontuen eukitia ze lehia dauen atzian, berak aurrera in behar du, indarra duko, eta nire ustez, ondo, eta demostratzen da, hori, ze txirrendulari maila daukon. Atzetik oso gertu, txirrendulari asko datoz, 30 bat gizon, eta horien artean, Marc Solé, Michael Leonard, sailkapen nagusian oso ondo dagoena, Gazterik onenaren maiota daukana, Bauke Mollema, Jack Hay, batzuk aipatzeagatik, Anthony Pérez, Roger Adria, oso ondo dabilen beste mutil bat, Mulberger, Batistela, Arsi Ryan, Rudy Molar, Iker Mintegi, Van Sevenant, Pau Miquel, Sepp Kuss bera ere bai, Espainiako itzulia irabazitako gizona. Bueno, asko datoz hor atzetik eta pelotoia minutu inguruko atzerapenarekin. Baina hor aipatu ditugun izen batzuk entzun da, ez dut uste itzulia irabazi nahi dutenek baimena emango dietenik, Hombre, horrela bada, hau satituta doa eta gisa esan da, bueno, azkenean, segurazki, hor da torpelotoia, eta normalian hor atzetikan bat omatek lan gogorrein beharko dau, hau zatik hau ez da, hau pelotoia da, txirrundari asko dauz, ikusten da, Lidl bera gogoakin, beraz, bueno, segurazki jaitxieran, sortuko zan zulon bat, eta horregatik ikusi dozela indauen jaitxiera txirrendulariak, eta oain jaitxiera hori eta gero sortu dan arazo hau, segurazki talde bateri tokauko esako lan gogorritia hori auro sokan motzian lotzeko. Bai, izen handiko txirrendularia sartu dira. Mollema bera, Soler, Leonard oraindik gaztea da, ez dakigu zer eman dezaken, Patrick Conrad ere hor dago, eta abar. Beraz, talderik indartzuenek, itzuli hau irabasteko asmoa dutenek, gogotik egin beharko dute lan. Bai, tropela ondisa da, eta hori ikusten da bueno, dauela gogu aurrera botateko, talde askok ez daukate aukera hori itzulia irabasteko, beraz, aproposa izan neke olako momentu bat, eta ikusi nire ustez atzetikan pelotoiak beriala lotuko dau eskapada hori, bestela karreria asko aldatu leke. Bruno Armiral, ikusten ari gara, 30 urteko txirrendulari frantziarra, orain arte 4 garaipen baino ez ditu lortu bere ibilbide profesionalean, baina emaitza onak lortutakoa da, bereziki erlojupekoetan.
Urrengo mendatea, hau ere 3. mailakoa, Alkiza izango dute. Meaga gainditu dute, Andazarrate ere bai. Oraingoz mendiko sailkapenean ez dago aldaketarik. Baina gaur Diego Uriartek ezin izango dio eutsi, ia seguru. Karrera ikusitzea zela nola doian, eta berak daukon nekia, aurreko egunetako nekiakin ezinezkoa da. Eta ikusten da ja pelotoia bertan dagoela, Bai. eta berriro ja dano batu ingo diala. 30 gizon horiek harrapatu egingo ditu beste pelotoi batek, pelotoirik handienak. Gaur esan behar da, hasieratik emanaldi hau ikusten ari ezareten ontzat. 3 gizon gutxiago dituela pelotoi horrek. Eta aipagarrienak, Kampenaers, atzo jauzi egin zen txirrindularia, kolpe handia hartu zuen, mailota eta kulotea urratuta, apurtuta ikusi genuen irudietan, eta itzuli honetako helburua beteta, Kale Biguanek ere etxerako bidea hartu du. Aipagarrienak hoiek. Eta Soler gogoakin, hau txirrindulei ona da, eta oneri metro batzuk emonezkeo, gero betik bilatzeko bere aukerak, eta demostra dauz ze maila daukon karrera askotan. Bai, 31 urte ditu, Mark Solek, ez da garailea. 8 garaipen baino ez ditu lortu, baina bai gerra ematen duen horietakoa. Eta horrek guzta biten da, jendiari eta taldetan eukitzea bai. Ia 50 kilometro bete dituzte txirrendulariek, Armireli bentzat, apurua gutxiago atzetik datozenek. Eta Alkizako jaitsira be oso teknikoa da, eta lehen gertatu dana be berriro sortauleke, ez? Azkenian peloteia moztu inda, eta orako jaitsiretan argi ibili behar da, ze oso teknikoa dira, eta behin Tolosara iriste askotan, agian berriro sortuleke lehen pasau dana, ez? Pelotoia moztuta iristea. Laster, gure emanaldia, streaming bidez egiten ari garen emanaldi hau moztu egin behar dugu, 3etatik aurrera ETV baten ikusi izango duzue lasterketa, eta minutu hauek aprobetxatu nahi ditut, lehen aipatu gabe utzitako kontu bat aipatzeko. Jon Odriozola, ze proiektu darabilzu eskuartean, konta iguzu? Bueno, egia esan da, benetan oso pozin hau, ze azkenian, sortu xat aukera bat, oso polita ez, txirrindulariaren alde egiteko, baina, bueno, azkenean ez da kirol proiektu bat, hau beste gauza bada, eta gustauko esaten, azaltzea, azaldu behar dagoenak, ondo esplikatzea, ze garrantzitsua da, olako proiektu baten, ez bakarrik kirol arloa lantzea baizik eta formakuntza eta beste arlo batzuk ere ematea txirrindulariari, ze gaur egun ikusteot proiektu hau erreferente bat izan lekela arlo guztietan. Bihar goizean emango duzu prentzaurrekoa, Gipuzkoako enpresa bat da, horren babeslea, gauza gehiago ez ditugu aipatuko, prentzaurrekoa hortarako dagoelako, baina, bueno, 23 urte zazpiko txirrindularientzako talde bat sortzea da asmoa. Gainetik esan da, eta gero bihar xehetasun gehiago. Hori da, hor bihar danok konbidatuta zauze, prentzaurrekora, eta azkenean, horra salduko da, benetan, proiektu honen, nundi doan, eta benetan esaten dut, oso pozin hau, proiektu referente bat izan leke. Ez bakarrik Euskal Herrixan, nik uste dut txirrindularixan orokorrian. Ea ondo ateratzen den dena, txirrindularitzak, kirol honek, baduelako Euskal Herrian horren premia, behar bada Herberetan eta Belgikan da ez du horremestekorik izango, hor
txirrendulari bikainak perretxiko moduan ateratzen direlako, nik ez dakit nondik eta nola, baina Euskal Herrian esango nuke, krisialdi larria bizi dugula azken urteotan. Eta horregati da, garrantzitsua. Nik, oin eskutan daukan proiektu hau. Eta helburua hori da. Txirrindulariaren alde proiektu poli bat sortzea, eta bihar kontu gehiago. Bueno, ondo dago. Ea, lasterketan zer gertatzen den, oraindik kilometrorik interesgarrienak gelditzen dira. 103 pasatxo. Eta Alkiza pasatu ondoren, Santageda bigarren mailako izango dute, gero Mandubia, Gaintza, eta helmugatik oso gertu, Lazkao mendi. Igoera gogorra, jetxiera arriskutsua, errepide estua, danentzako lekurik izango alda. Ez, eta hori lehen esan duen moduan, nik uste dut kokapena oso garrantzitsua izango dela gaur. Lazkao mendiko sarrera hortan, ondo iristea, talde dana dakite, segurazi Gaintzak, pelotoi hori murriztu ingo dau, baina oso importante izango da kokapena momentu sarrera hortan, Lazkao mendiko sarrera hortan, eta ikusiko du, zer erabaki hartzen dauen Lidl Trek, gaur irabasteko ekipo favoritoa. Bruno Armirel, Frantziarra, alde eginda, tartea txikia da, pelotoian mogimentua une oro. Guk hementxe utzi behar dugu oraingoz emanaldia, 3 inguruan hasita ETB baten etapa osorik ikusi ahal izango duzue, eta Fermin Aramendi, Xabier Usabiaga eta Inigo Larsak kontatuko dizkizue gertatzen diren gauza guztiak. Goraldetik, agurrik beroena, eta jarraitu txirrendularitzaz gozatzen. Mila esker, Jon. Zuei.